Kaixo denoi, hementxe gaude beste ben Leartibain eta Mutrikun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko gaur martxoaren bata da, eta hasi egingo gara. Ibon Iparragirre, Asier Badiola, Urtza Alkorta eta Javier Zubizarreta Ondarrutarrei 3 eta 10 urte arteko kartzela zigorra ezarri die Espainiako Auzitegi Gorena. Alkorta eta Zubizarreta 2012an geratu ziren aske eta orain kondena barriagaz, barriro kartzelara sartu beharko dira. Asier Badiolari eta Ibon Iparragirreri 10 urteko kartzela zigorra ezarri diote, etako kide izatea egotzita. Urtza Alkortari 5 urte eta egun bateko kartzela zigorra ezarri diote. Alkorta 2010ko urtarrilaren 28an sartu zuten kartzelan, eta 2012ko uztailaren 27an aske geratu zen, epaiketa egin eta 15 egunera. Kondena erdia bete eta badaukabe, gainerakoa betetzeko kartzeleratu egingo dute. Auzitegi Gorenak hartutako erabakiaren barri emongo dio Espainiako Auzitegi Nazionalari, eta azken horrek erabakiko du zein prozedura aurrera eraman Alkortaren kasuan, atxilotzeko agindua eman edo espetxera aurkezteko egun bat ipini. Javier Zubizarretaren kasuan 3 urteko kartzela zigorra ezarri diote, osasun publikoaren aurkako kalteak eragitearren. Auzitegi Nazionaleko fiskaltzak 5 eta 27 urte bitarteko kartzela zigorrak eskatzen zituen 4 ondarrutarrentzat, Abilan, Bizkaian eta Gipuzkoan egindako atentatuetan parte hartzeagatik. Aitzol Etxaburu preso politiko ondarrutarraren senideek salatu dutenez, Parisen epaitzen ari diren presoen egoera oso txarra da. Besteak beste presoen oinarrezko eskubideak ez direla errespetatzen salatu dute. Otsailaren 18an Parisen 10 euskal herritarren kontrako epaiketa hasi zenetik hona, auzipetuen abokatuak eskatutako oinarrezko baldintzak bete barik jarraitzen dutela salatu dute senideek. Aitzol Etxaburu ondarrutarraren senideak Parisen egon ziren joan den asteburuan, eta esan dutenez, auzipetuak oso egoera txarrean daude. Besteak beste, familiakoek eroandako janaria jaso alizatea, eskuburdinak aurrealdean jartzea, eta Euskal Herritik Parisera joandako senide eta lagunak agurtu alizatea eskatu zuen abokatuak. Momentuz, eskaerak ez dituzte onartu. Asteon elurra izan da protagonista, temperatura basuek eta prezipitazioek eragita Leartibai eta Mutriku zuri esnatu ziren aste hasieran. Elurrak ez du errepideetan aparteko arazorik sortu eta bateko eta besteko herritarrek ondo pasatu dute zelai zurietan jolasten. Elurra mara-mara zegoela esnatu ziren Leartibai eta Mutriku asteleenean. Gora bera handienak Mutrikun gertatu ziren. Izan ere, goizeko lehen orduan elurra asko egin zuen Mutrikun. Herritarrak oinez ezin eginda ere ibili ziren herriko kaleetan, eta ordu batzuetan autoen zirkulazioa eten egin zen. Lekoiz gaina ere itxi egin behar izan zuten. Osterantzean ez da bestelako gertaerarik egon. Hori bai, kostaldean zein barrualdean hitz bakarra egonda herritarren ahotan, elurra. Etxeri barik geratzeko arriskuan zegoen herriko bizilagun bati aterpea eskaintzeko asmoz, udalaren jabetzako etxe bizitza bat okupatu zuen joan den asteburuan Lekeitioko herritar talde batek. Lekeitioko herri asanbladak egoera gero eta larriagoa dela kritikatu du. Lekeitioko herritar talde batek udalaren jabetzako etxe bat okupatu zuen joan den sabatuan. Helburua bakarra zen. Etxerik barik geratzeko arriskuan zegoen herriko bizilagun bati aterpea eskaintzea. Herritarra otsailaren 28tik aurrera kaleratu behar zuten etxetik, eta egoera horren aurrean, herritarrak bat egin eta babesa eman diote. Okupatutako etxea txukundu dutela, eta okupazioa herritarrak beste zerbait bilatu bitartean hartutako neurria izan dela azaldu dute. Lekeitioko herri asanbladak desjabetzeen egoera gero eta larriagoa dela kritikatu du. Mutrikuko babesdikeko lanak bertan behera geratzeko agindua eman du asteon Eusko Jaurlaritzak. Ana Oregi Jaurlaritzako ingurumen sailburuaren esanetan, dikeko lanak amaitzeko kontratu baldintzak zehazten dituzten agiriek ez dute egungo erregimen kontratua betetzen. 2011ko abenduaren 20an Eusko Jaurlaritzak Mutrikuko babesdikea amaitzeko lanak lehiaketara atera zituen, eta azkenean 10,3 milioi euroren truke esleitu zituen. Lanak egiten hasi aurretik aldiz,
Beharrezkoak ziren bestelako azterketak egiteko eskatu zuen Mutriku Natur taldeak. Izan ere haien iritziz lanak amaitzeko proiektua teknikoki etzen aukerarik onena. Portu zuzendaritzak dikea egonkortzeko lanetan harri handiagoak ipini behar direla erantzun zuen, baina noranzkoa ondo dagoela esan zuen berriro. Naturtaldeak iritzi berbera plazaratzen jarraitzen du. Dikeko azken zatiaren noranzkoa ez dela egokia eta Jaurlaritzak proposatzen duena paisaiarentzat astakeria dela. Portu zuzendaritzak dio egin beharreko berrikuspenak egin eta gero, lanak berriro lehiaketara atarako direla. Gora behera guztiak tarteko momentuz lanak esleitzeko lehiaketa bertan behera geratu da. Abian da berdelaren kanpaina, arrasteko ontziek astelenean hasi zuten kanpaina eta inguruzarekoek barriz martitzenean. Mugak tarteko, kupoak bete edo ez, kanpaina martxoaren 29an amaituko da. Berdela porturatzen hasi dira arrantzontziak. Arrasteko ontzientzat 7.500 kilotan dago muga jarrita, eguneko eta ontziko. Inguru zarekoek ostera, eguneko gehienez ere 6.000 kilo berdel lehorreratu ahalko dituzte. Amoagaz dabiltzanek 2.000 kilotan dute muga. Kupoak bete ala ez, martxoaren 29an amaituko da aurten berdelaren kanpaina. Dana dala, kanpaina iazkoaren antzera joanez gero eta eguraldiak laguntzen badu ez da luzea izango. Horrela ezean, arin amaituko da. Iaz, esaterako, 2 aste iraun zituen kanpainak. Lekeitioko udalak datozen 4 urteetan indarrean egongo den bigarren berdintasun plana onartu du. Plana norbanakoek eta talde eragilek parte hartu duten prozesu parte hartzaile baten emaitza da. Generoen arteko desberdintasunak eta botere harremanak jendartean erroturik dauden egiturazko arazoak diren heinean, udalak berdintasunaren aldeko borroka guztion erantzukizuna dela azpimarratu du. Eta horren haritik, datozen urteetan indarrean egongo den bigarren berdintasun plana onartu du. Horrela bada, udalak datozen 4 urteetan 70.000 euro bideratuko ditu alor horretara. Planaren osaketan, herriko norbanakoek eta talde eragileek parte hartu dute. Ondarroako J. Kalamendi arrantzontzian 59 urteko gizonezkoa hil zen eguaztenean lanean zegoela. Lab sindikatuak egoera kezkagarria dela esan du eta gertaeraren harira atzo elkarretaratzea egin zuten Ondarroako egidazukaiaren sarreran. Martitzen goizaldeko heriotza gogora ekarrita, gehiengo sindikala lan istripu gehiagorik ez lelopean batu zen atzo eguerdian Ondarroako portuko sarrerako biribilgunean. Ondarroako J. Kalamendi itsasontziko 59 urteko arrantzalea, itsasoan birako lehenengo maniobra egiten zeudenean hiltzen, buruan kolpea hartuta. Bigarren arrantzale baten heriotza bat be ezagutu da asteon, eta euskal sindikatuek egoera kezkagarria dela esan dute. Gaurko sausi izan da dana eta albistegiak amaitzeko betiko modura Zorion agurra egingo digu tartea. Beraz, jarraian aste guztiko Zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barrero bezuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue hitzaren papereko edizioan eta webunean be informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik, asteburu nauki. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera.
maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Pozak txoratzen nator ni ere gauz